Donostia 2016 kultura da. Elkarrekin bizitzeko kultura, eta elkarrekin bizitzea bizikide izatea da. Auzoko zaratatsuaren edo kaleko txirrindulariaren bizikide. Bizikide izatea mormoiekin, katolikoekin, musulmanekin, agnostikoekin edo ateoekin. Turistekin. Argentinar, ukraniar, senegaldar, txinatar edo beste edozein herrialdetatik datozen pertsonekin. Elkarrekin bizitzea, ezberdin pentsatu, maitatu edo hitz egiten dutenen bizikide izatea da. Bizikide izatea gazteekin, adinekoekin edo alderantziz. Ezkertiar, anarkista, independentista, nazionalista, kapitalista edo beste edozeinista daramatenekin. Elkarrekin bizitzea, amankomunean gauza asko ez ditugun pertsona hoien bizikide izatea da. Entzun dezagun musika elkarrekin, egin dezagun dantzan, joan gaitezen antzokira, ondo pasa dezagun. Kulturak askoz errazagoa egiten du elkar ulertzea. Donostia 2016 elkarrekin bizitzeko kultura bultzatzen du. Bizikide izateko kultura. Ba altzatoz.